Edukiko zituen proiektu bat izango zela, bat holtza gainean eman dena, bestia ikastaroen bitartez, eta gero azken hau ikusten genuna dokumentu fisiko bat izango zana, ez? Eta ikusten duzuen bezala artxibo itxura eman diogu. Zenbakituak daude, arrunale daude eta zenbakituak daude, gero fijatu dezazte hor. Eta barruan aurkituko dezutena izango dira 5 liburuxka. Liburuxka metro kuadrokaren liburuxka izango litzateke. Hor pixka bat esplikatzen da antzezlana osatzeko eta proiektua osatzeko eduki ditugun gogoetak eta egin dugun ikerketa. Bigarren liburuxkan Maria de Lorzaren dokumentala daukazue. Esango nuke hirugarrenean Daniel Sarribarteren lana. Aipatu behar dut ere artista bakoitzak lan hau egiterako orduan guk metro kuadroka bezala pauta ezberdinak eman geniela, eta Mariaren kasuan berak zeukan aukera egiten ari ginen proiektu guztiaren informazioa edukitzeko. Entrevistetatik, elkarrizketetatik hasita, beste artisten lana, bai Danielerena, Nagorerena, holtza gainean egiten ari ziana, dena erabili zezaken bere lana osatzeko. Eta Danieleren kasuan, berak zeukan aukera holtzan egiten zen ari zian lan horretara hurbiltzeko. Ensaiotan egoteko, parte hartzeko, eragiteko, eta gainera gero azkenean bere lanak ere nolabait holtzako lan horretan eraginak du eta bertan dago. Eta laugarren liburuxka, Nagore Legarretarena da, eta bera izan du da artista bakarra ez duena eduki inongo momentutan proiektuarekiko guk bidaltzen genion informazioa bakarrik eduki du. Informazio hau gutun bidez iritsi zaio, eta guk erabakitzen genuen proiektua eta zen momentutan zegoen edo zer ari ginen lantzen, zer bidali. Eta berak egiten zuena zen gero, erantzuna bidali bere argazkien bidez. Eta azkeneko liburuxka, izango litzateke publikoaren liburuxka, antzezlanean momentu batean publikoari galdetzen zaio zer historia nahiko luken pasatzea historiara. Eta, estreno aurretik egin ditugun emanaldi guztietan egon duan jendeak, eta estrenoan emandako erantzun guzti horiek biltzen dituen liburuxka izango litzateke azkenan. Aipatuko dut horrelako lan bat egiteko ezinbestekoa izan dudala jende arnaizen laguntza, bere lana, bai diseinuan eta bai maketazioan. Eta ziola ere aipatu nahiko nuke, gure azaltzen dian hitz guztiak horazten ibidelako eta gutzako kriston laguntza izan dara. Eta bine gogoa dutzuek. Hasi nahi nahi behar zuen labur kontatuko dizue ikusentzunezko piezan edo nola abordatu dudan. Nire lana, artxibo biluziaren idea oso sugerente hori irudiak jartzea izan da. Eta aldi berean Torre Aldairen figurarekin nolabait elkarrizketan aritzea, asmoa dokumentalarekin etzen Torre Aldairen bizitzaren retratu bat egitea, baizik eta berak artxiboarekin zuen harreman horretan, edo horretatik abiatuta irudiak eta ikusentzunezko narrazio bat bilatzea. Eta niri atentzioa ematen zidaten batez ere bi gauzek edo nire esperientziatik abiatuta ere, eta bazien alde batetik Torre Aldairentzat artxiboa bazela nolabaiteko utopia bat, edo ideal bat, edo amets bat, eta bestalde bere bizitzaren azken fasean edo artxiboa zauri bat ere bihurtu zela, eta dikotomia horrekin egin dut lan, bai biluztearen eta zauriaren ideia fisiko horrekin, baita ere gorputzarekin edo, eta bestalde idealaren
alderdi horrekin ere. Idoiak aipatzen zuen moduan lan asko egin dut edo asko edan dut bai Danelek eta bai Nagorek egin duten lanetik, Nagoreren irudiak erabilitu ditut asko eta pieza Daneleren poema batekin bukatzen da. Eta hori batez ere nire ideia zen, Torrealdaik artxiboarekin zuen harreman hori eta artxibo biluziaren idea hori nire esperientziaren bitartez filtratzea eta horrekin pieza bat aldi berean konkretua, baina bestalde ere poetikoa edo izan zitekeena sortzea, hori ikusentzunezko haren arloan. Eskerrik asko Danel. Oso emozionao, esan, superpolita iruditzen zait, esan dizuen, baina esan agin prensa aurrekoan, jendearen aurrean, kriston gana dizuen eta egin eta nire super eskerdu, esan bertzako gure bat eta pozata, zera guztia da. Nire testua eguneroko da, eta, hasiera baten, metrokuadroka, berekin harremanetan jarri zinatenean da, ideia planteatzen oso hasieran zen, ez? Eta ez zegoen oso garbi egin nintzaken hainbat gauza. Ez zegoen oso garbi izan, testua landuko nuela bai, baina agian antzezlanerako zerbait, agian hortaz aparte, azkenean bietan izan da. Eta niretzat sorte handia izan da, antzezlana sortzeko prozesuan egotea, presente ez, hasierako ere egon aldi importante guztietan, baina baten batzutan bai, eta oraindik oso abia puntua esanean hasi zen, eta hori da lehenengo egunerokoaren lehenengo sarrera edo hori da, hori hartzunen, eta gero azkena da obra bigarren aldiz ikusi nuanen esango nuke, handa horrean, edo bai, uste dut gutxo gara. Eta hor orduan geltoki ezberdina daude, leku Euskal Herriko leku ezberdinetan, eta urtaro ezberdina daude. Eta orduan, nire agian Maria komentatu du gehiago, adibidez gehiago lotu zenula artxiboaren ideiari buruzko gogoeta batekin, ni askoz gehiago hori egunerokoaren formatotu junitzen eta egun horietako sentsazioak eta biltzetik askotan ni jaso izan detelako piezaren, metrokuadrokoak antzezlan bat ikustera joan izenean jaso dut azkenengo emaitza, ez? Eta kasu honetan, nolako sorteanak da, prozesu guztia jarraitu eta prozesu baino importantea baitere zuen lanean, lehengoa pixkat hori konpartitu, hori izan da nire ekarpena, eta gero horren barruan, uste dut testuari dagokionez, nahi nuala sentsazio horiek transmititu. Ez hainbeste, ez nintzen gai nik uste, baina esplikatu zea izinaten egiten edo, baizik eta gehiago teatroaren beraren modu horiek nolabait ere relatatu eta hori ditze dira, ez?
hasiko naiz